sormenean ez ikulturan bizi hirugarren jardunaldiak antolatu ditugu aurretik euskarazko kulturgintzaren transmisio hezkuntza arautuan aztertu genuen lehenik hemen Azpeitian 2019an 2021an hezkuntza ez arautuan eskola orduetatik kanpo euskarazko kulturgintzaren transmisioa ematen ote zen, nola ematen zen, eta hirugarren hauek izango dira edabideetan euskarazko kulturgintza ze presentzia duen, euskara sortzen dugunok ze presentzia dugun, eta espadugu, eta hori da gure susmoa, zer egin dezakegun bermatzeko hori. Eta jardunaldiak, urrian 26koak, hemen Azpeitin egingo ditugunak, hori izango dute ardatz. Noski, aurretik dago galdera bat, eta da zergatik euskaldunek ez dakiten euskaraz zer sortu den eta gaur egun zer sortzen ari garen. Badakigulako euskal herritarren gehiengoak ez dakiela euskaraz zer sortzen ari den. Eta euskal herritar gehiengo horren baitan, baita euskaldunok eta euskaraz bizigarenok ere. Eta hori da gure kezka iturri oso garrantzitsua, batez ere digitalizazioak oso modu azkarrean aldatu dituelako komunikazio aldatu duelako komunikazio esparrua eta kulturgintzak gure ustez behintzat modu nabarmenean presentzia galdu duelako euskarazko kulturgintzak noski. Gure helburua da jardunaldi hauek lehen pauso bat izatea, proposamen bat lantzeko euskaldune jakin dezaten euskaraz zer sortu dugun orain arte eta zer sortzen ari garen, ez? Edabideik dagokienez agian garrantzitsuagoa da jakitea egunean egunekoa, ez? Zer sortzen ari garen eta nortzuk ari garen euskaraz sortzen. Orduan dei egiten diegu batez ere edabideetan ari direnei, Euskal Herri osoko edabidetan ari direnei, kazetariei, arduradunei, etor daitezen, eta euskara sortzen dutenei, etor daitezen, batez ere bi sujetu hoiei, elkarrekin pentsatu dezagun zein den gaur eguneko egoera, eta elkarrekin pentsatu dezagun zer egin aurrerantzean. Baina baita ere dei egiten diegu euskarazko kulturgintzaren ekosistema osatzen duten beste eragileei, hezitzaileei, antolatzaileei ere, oso garrantzitsua, eta oro har zalei, ez? Euskaltzalea denari guk uste baitugu euskarazko kulturgintzaren etorkizuna erabalotua dagoela euskararen etorkizunarekin, ez? Batak bestea dakar ezinbestean, kultura bat ezin baita hizkuntza batetik bereizi eta euskara eta euskarazko kulturgintza ezin baitira bereizi. Bai, guk gure marko teorikoaren baitan edabideak dira euskarazko kulturgintzaren ekosistemako eragile eta ezinbesteko bide lagun. Sale bezala beraien gandi jasotzen baitugu gehien bat euskarazko kulturgintzaren berri eta sortzaile bezala noski gure lana ezagutarazteko ezinbestekoa direlako. Orduan ezin ditugu hartu zerbitzu bezala, ez? Ezin ditugu zerbitzu bezero, ezin dugu harreman hori sustatu guk, behintzat hori uste dugu, ez? Baina noski ezagutu behar dugu ere zein den beraien eguneroko realitatea, ez? Ze baldintza ekonomikotan ari diren, ze baldintza humanotan ari diren, ze ilusio daukaten beraien lanean, zeintzu diren beraien ildo editorialak ere, eta guk sustatu egin behar dugu elkarlan bat, ez? Edabideekin. Eta hortik etorriko da orain artekoari konponbidea emateko gakoa, inondik etorriko bada. Eta bai, gure ustez hori oso garrantzitsua da, ez? Ez hartzea edabideak zerbitzu bezala. Bai, aurreko bi jardunaldietan ere hori zen gure helburua, ez? Sortzea azpilantalde batzuk zeintzuek landuko duten, jorratuko duten hildo hori, ez? Transmisioaren azpi hildo esan dezagun hori, ez? 2019ko jardunaldietatik atera zen lantalde bat hezkuntza arautuan euskarazko kulturgintza nola transmititu daiteken proposatzeko, eta adibidez, ba, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berri horri hainbat ekarpen egin genizkion.
emaitza bat etorri zen jardunaldi horietatik. Hezkuntza ez arautuko jardunaldietatik ere, hor ari da lantalde bat, eta hortik ere etorriko da emaitza bat, eta guk nahi genuke honetatik ere emaitza bat. Ez dugu egin nahi gogo eta utz bat, ez? Iritzi truke utz bat. Egin behar da hori ere, ez? Baina uste dut oso azkar aldatzen ari dela dena, eta dena dago euskara, euskaldunon eskubideen kontra, euskararen kontra, eta euskarazko kulturgintzak ez dauka gauza askorik bere alde digitalizazioaren mundu horretan eta edabideen mundu horretan, eta uste dut konponbidea oso azkar eman behar dugula, eta batez ere adostu behar dugula konponbide hori oso azkar gure artean. Orduan, gure helburua da hauetatik, jardunaldi hauetatik emaitza bat atera eta proposamen bat egitea edabidei, sortzaile, sorkuntzan ari direnei, orokorrean euskarazko kulturgintzan ekosistema osoari eta euskal herritar guztiei ere, noski. Bai, bai, nik uste hori gabe ezin eskoa litzatekeela horrelako ambizio honetako jardunaldi batzuk egitea. Adibidez, ba, orain arte egin ez den ikerketa bat plazaratuko da eta Kataluniako esperientzia batzuk ere ekarriko ditugu. Ambizio handikoa diot, konpondu beharrekoa potoloa dalako, ez? Eta hor ari gara urteetan euskarazko kulturgintzako hainbat eta euskalgintzako hainbat eragile elkarrekin, ez? Zerrenda luzea da, baina oso importantea da nire ustez ere orain arte agian, ba, ematen etzen elkarlan hain handi bat hori azpimarratzea, non adibidez hezkuntzan ari diren eragile batzuk, maila akademikoan, ba, UEU izan daiteken bezala, edo ikasi izan daiteken bezala, edo pentsamentuan eragiten duen jakin izan daiteken bezala, baina baita ere Euskal Idazleen Elkartea, Itzultzaileen Elkartea, Antzerkizale Elkartea, Otxenea, Topagunea, horiek guztiak kezka daukagunok hizkuntzaren eta kulturaren etorkizunaren inguruan elkartzea, eta hor guk adibidez ikusten dugu sekulako potentzialidadea dagoela. Eta gero eta eragile gehiago biltzen bagaldin bagara, asko zobe, ez? Eta hori da gure bokazioa. Guk nahi dugu alik eta eragile gehien biltzea honen inguruan. Horrek ekarriko baitu, ziur, lortzen baldin badugu elkartzea, nik uste dut horrek ekarriko baitu, ba, gure hizkuntza eta kulturgintza osasuntzu bizirautea.